Lapurdiko Rokaren Lemazainak disko berria atera duelako eta gurera dator ilunpetik argitara ekartzeko. Biba, Jurgi Ekiza! Atxaldeon, Jurgi! Atxaldeon! Ba, Jurgi! Besarkada bat, behintzat. Arratxaldeon! Ongi etorri, Jurgi! Peixo, ongi etorri! Zan modu, zan do? Ondo? Eseri lasai. Hemen dugu zure lan berria, hemen haundia hartuko biniloa. Erakutxe ingo dugu biniloa. Eta zuk diskoa. Eta hemen txago. Bai. Zedea diskoa ere hemen dago. Argitzala, Bai. Jurgi. Argia eta itzala kontraiarriak dira, ala biak batera doaz? Bueno, biak batera edo, bederen ez, hori oposaketan, netako ez dira oposaketan diren gauzak, baizik eta gauza bera, gradu ezberdinak daudela argia eta itzaren artean, eta nahi dituen bi nozio hauek batu hitz bakar batean, ez oposaketan jartzeko, baizik eta erakusteko daudela biak oso lotuak direla azken finan, eta ez dira beti argi jakitea nun hasten den bet eta nun amaitzen den bestea. Azala txuri-txuria ikusten da, edo kartoia behintza bai, eta gero barruan zedea beltza ere ikusten da. Non hasten da argia, non hasten da itzala, non bat eta non bestea? Hori zen pixkat ideia, ez? Azken finan nahi nuen pixkat aipatu, argia eta itzala ziren bi irudi edo, zen gehiago sentsazio hori gezarte batean izatean dena laukietan sartzen den, eta batzutan laukien artean senditzen gira ez, laukietatik at, beraz, hori pixkat argia dagoela hemen itzala, gu batzutan gehiago de pixkat bien artean, eta ez dira arazorik hortan. Zer kontatu nahi izan duzu, disko honetan? Hori, nik ez nuke esango, ez da diska bat izan konzeptuala aurretik pentsatu zer ipiniko nuen barnean, baina gero bai diska maitu gudanean, hasi naiz nire pixkat hori analizatzen ez, egin nuena terapia bat bezala. Eta bai nozio hauek zauden laukietan esartzearena, gero ikusi nuen ere bazela gauza asko, nola egan hori, naturari buruz, natura oso presentea zegoela diskan, eta gero emozioak ere hor zaudela, eta emozioak baino gehiago, igual emozioekin dugun harremana, eta beraz hori zen bizkat nagusiki aipatzen dudana diskan. Argitzala aldarri baikor bat izan daiteke orduan? Bai, gainera nik uste dut hori, batzutan sobera fite doala eta esaten dugu argia dela baikorra eta igual itzala eskorra, ez? Nik uste dut ez zera bat ere beti horrela. Basamortuan zaudenean igual itzala behar duzuna eta beraz, zakit, nahi nuen hori pixkat hautsi ere irudi hori dela argia ona eta itzala txarra. Hau ez da zure lehen bakarkako lana? Eta aurretik Jurgi jarri zizuten artista ilunetik eta agian, ez? Pixkat horrekin hautsi nahi izan duzu? Bai, egia esateko iruditzen zait beti etiketak edo lago, ez dakit, estilo bat ere ematea artista bati beti limitatzen duela eta personai bat sortzen du, ez? Eta egia da, lehen da biziko diska oso iluna zegoela, fase iluna bat bizitzen duelako, eta azken finean, ez nuen maite irudi hortan gakotua izatea, zenta iruditzen zait inor ez dela horako personai bakar batean egoten, eta nire nuen erakutsi nire aurpegi ezberdinak, ez? Eta diska hortan hori zeratu nahiz egiten. Eta horregatik erabili duzu ukelelea, esate baterako? Aldibidez. Aldibidez. Arritu gaitu. Bai, ukulelea dago, eta kantu, behingoz badira kantu batzua eski alaiak, edo eranen duke hitz batzu baikorak, noiz benka, ez kantu guzitan. Eta hori nahi nuen egin ere, hausartu behar izan naiz, eta azken finean banekien jendeak ez zula hori itxoiten nire gandik, baina hori izan zen, nire hausnarketa izan zen. Horrela ba naiz bizitzan, batzutan iluna, batzutan alaia, biak agertu behar dira diska horretan. Abuztuaren 29an argitaratu zenuen diskoa, ez dira bi aste oraindik. Ze harrera izan du edo zer da jaso duzuna? Momentukotz, jaso dituzten iritziak eta nahiko honak, eposten naiz. Gero zaila da, ez da soberare fidatu behar, azken finean sortzaile zirenean sortzen duzu eta zure lana sortzea ez, gero jendeak ondo hartzea edo ez, ez duzu eta ez dipeditzen. Azken finean zuk egiten zu zerbait, gero bakoitzak errezibitzen duen manera dipeditzen du bakoitzaren, persona bakoitzaz, beraz. Nik ez naiz soberak eskatzen honekin, biztan da plazer egiten du mezuak jasotzea batek maitatu delako eta hori, baina ez dut saiatzen naiz bederen ez sobera afektiboki hartzea edo. Egia da, aurkezpenerako zerbait berezia ere egin duzula, azparnen egon zara hor gotortua edo ez gotortua, ateak ireki dituzu? Jendea hurbildu dadin zure gana?
Nahi nuen zerbait egin pixkat berezia, eta batez ere, justuki lehen aste hortan diskat atzen den, eta ez dakizu sarrera duen diskak eta hori, ez duen gogurik egoteko bakarrik etxean, eta interneten begiratzen entzunaldiak zeuden, eta nahi nuen ireki leku bat, beraz, denda txiki bat bezala edo, nun saltzen nuen vinilo bat CD-a, nun jendea pasatzen altzen, nun esplikatzen nuen ere kantak nola egin dituen, zentan ere estudioa ere montatu nuen gutxi gura bera bertan. Eta horrez gain, diska horren azala egin du Baionako artista batek, Sara Labonek, eta proposatu diot, kolaz hori horren originala eta beste kolaz batzu, ipintza ere erakusketa gelan, hola zen aukera ere bereana deskubriarazteko. Eta noren bisitak egin dizu ilusioa, Azparnen egontzaren tarte horretan? Bueno, bataz ere, konten naiz, eta lagun urbilak pasatu dira, familiakoak ere, eta hori beti importantea da, zenta beti ezagit. Askotan, inguruan den jendea, badaki musika egiten duzuela eta hori, ez da beharrez lehen kontzertutan agertzen, edo ez du beharrez diska entzuten. Hori izanki, fisikoki hori izanki, lagunak eta pasatu dira, eta azken fian hauek ere diska entzun, eta maitatu dute, eta beraz hori izan da. Eta gero jende batzuet hori zen pixkat ugunagotik ere, goletik batzuet hori ziren, eta beraz beti plazer egiten du ikusta, hori jende batzuek zinez desmartza bat egitea, kilometroak egitea, bakarrik diska erosteko eta nirekin momentu bat pasatzeko, plazer egiten du. Jurgi, musika, hitzak, instrumentuak, grabaketak, nahasketak, denak zuk egin dituzu. Errexea da bakarrik lan oso bat egitea? Baditu alde honak eta alde txarrak, ez? Uzut, hau erabaki izan zen artistikoa, pixkat dena egitean ikunek, gogo hori nuelako aspalitik, eta nahi nuen gainera hori diska hori eginez, nunbait gakotua izan gabe, aukera izateko mugitzeko, biziki libre izateko agendantz, eta banekien bidaiatuko nuela eta abar. Beraz, erabaki nuen dena egitea bakarrik, formakuntza batzu egin ditu nire soinuan eta hori, eta erabaki nuen dena egitea bakarrik. Plazer asko da sortzeko momentuan, ez dakoazu limiterik, eta zuk eteon zu dena. Gero momentu batean, erabakiak hartu behar direnean eta pixkat bertsione finalak edo amaitu. Hor zaila da, zenta ez duzu bestean iritzirik, eta beraz pixkat komplikatua izan da, duda asko dagoerako sortzeko prozesuan, eta hor noski ez nuen taldekiderik nirekin erabakiak hartzeko. Azparnen eta Polinesian grabatu duzu diskoa, zergatik Polinesian? 2008an Uriz Remondekin joan ginen jotzera, bira batean, egin nuen Japonia, Australia eta Polinesia. Eta hortikan, ahemana daukat lugaldu honekin, eta beraz, egon naiz behin baino gehiagotan, eta horten banuen aukera egoteko kasik urtaren erdia bertan, beraz, oso gozoa zen egotea. Igual, horren eragina edo kulturalki edo ez da agertzen diskan, banan bai, munduaren beste aldean egotea eta batez ere Euskal Herritik kanpo egotea eta nahiko pixkat isolatuagoa edo, horrek bai izan du xoraski zer ikusirik diskaren emaitzarekin. Hori esan behar nizun, esan duzu hasieran ez, baina Polinesia zerbait agertuko da diskoan, pentsatzen dut ez? Agian bai, ezan denuke ezetz, zenta aldibidez ukuleleak daude. Hori esan behar nizun. Baina ukulelerekin egin duen kanta hauek, igual Polinesiara joan aintzin, nik sortu dituen, beraz, gezurra itzateke hori pixkata historia hori kontatzeaz. Bada bat, zinez Polinesian sortu dana, diskaren azken kanta, ukulelearekin dena eta hotxa. Eta han nintzela diska grabatzen, izan nuen idei hori, eta egin nuen kanta bat egunean bertan, hor musika sortu, letrak idatzi. Eta beraz, hor esaten dut kanta zinez egin dara Polinesian, eta igual badauka hango giroaren zerbait, baina ez duke nahi hori errekuperatzen bertako kultura eta hori ez dut hori bat ere egin, baina bai handagoen seguraski natura oso presentea itxasoaren eta mendiaren bidez, hau seguraski agertzen da diskantzen, eta letra asko han idatzi dituen. Letra asko eta kantu asko eta kontzertu asko. Jurgi, zerrenda ikustearekin batera poztu egiten gara noski, ze hori da artistak nahi duena, ezta? Baina irailaren 18an hasiko zara Bilbon, eta irailean bertan 9 kontzertu eskainiko dituzu, eta urrian 12 ere zenbatzen ditugu hor, kontzertu kopuru aldetik ikaragarria da, kontzertu asko dira, ezta? Bai, hori nahi nuen egin, gauza zen diska egiten nuela, eta beraz antolatzaileek ez egiten kontzertik izango zenetz, eta berriz bueltatzen nintzela, eta beraz nina hasi nintzen kontaktuak deitzen, esateko diskaterako du nahi nuke dio. Eta ideia zen, fase oso labur batean, albesta bat kontzertu ematea, denak edo gehienak zegoen dira oso nahiko txikiak, zenta ideia zen pixkat, makro eventuen garai hortan, pixkat hori kontra jarri hartzea, eta izatea, ni joango naiz errietara, auzoetara, eta ni joango naiz ni jendeen gana ez. Beraz hori zen desafioa, azken fian 20 kontzertu batera dira 6 hastez,
batzu gehituko dira Euskal Herritika, eta hauek ez ditut oraindik iragarri. Gainera gehituko dira batzuk? Bai, zuraski azken asteburu hortan 19 eta 28 bertan bazen espazio gehiagit. Anoski, esaten genuen, bai, hor, ez da posible. Eta 28 eta gero jaunez Euskal Herritik kanpora. Ez duzu Baionarekin bukatu nahi? Euskal Herrikoa, Euskal Herriko bira, hori EH-etu hori amaituko dut Baionan, hori etxean ez, banan gero hortikan kanpora jaunez. Bai, agian Galiziako Baionara eta belauntzi batean joan zaitezke, ala? Bira honekin ez, bueno, igual urrengoan, uda honetan egin genuen kasik Baionara eritxi. Bai, ze udan ibilizara, belauntzian, begira, orain irudiak ere ikusten ari gara, irudi benetan ederrak, hor bai egongo dela pakea, ez da? Hor bai aurkituko duela artizarrek pakea, itxasoaren erdian. Bai, egan bezala ez, azken finean Polinesian eta beste lekutan beti ni maite mindu izan naiz itxasoarekin, hor aukera zen egitea bira bat itxasontziz. Zen aspaldiko amets bat, pixkat bertan bera utzi nuela, nik ez duen gero pentsatzen egitea. Eta Pascal Etxeparek, beraz iparaldeko beste musikari batek, Shak izenarekin ibiltzen dena orain, deitu zidan, esan ez, nik baitut bi aste liburu da honetan, nahi bauzu sartzen gira zerbait montatzen. Eta berak atseman zuela kapitaina bat itxasontzi bat, eta beraz bion artean hasi gira gure kontaktuak deitzen egiteko lako bira bat kostaldeko herrietan. Eta ideia zen Euskal Herriko Baionatik Galiziako Baionara joatea, eta azken finan egin genuen Endaiatik Pontevedrara. Ez da dugu, zerbait da. Ez da eski. Urrengoan Baionatik Baionara egingo dugu fijo. Bai, abentura oso polita izan da, bai musikalki, bion artean egin dugu kontzertu bat oso akustikoa, eta gero itxasontziarena bikaina zen, gainera hori itxasontzi nahiko handia zegoen, beraz bertan egiten genuen lo, eta zen zinez bi hastez bizi izan gira itxasontzian, eta hori oso gustora ibili gira. Jurgi Egiza, zorte hon, zure Euskal Herriko eta Euskal Herritik kanpoko bira honetan. Zorte hon zure proiektu berriarekin.